Eskerrik asko zuei. Benetan. Beste bat arte. Eskerrik asko. Oholtza gainean ikusten duzuen hori ni naiz, Ander Zubillaga. Eta nire bizitzako kontzertu garrantzitsuenetariko bat eman berri dut. Eguna lasai hasi nun. Nahiko goiz iritsi nintzen The Club aretora eta tuangero bere soinu proba bukatzen ari zen. Gauari hasiera emateko ardura nerea zan. Los Beletas eta tuangeroren aurretik astindu beharko nitun nire gitarrak. Tuangero nire idoloetako bat da, eta bere masterclassea joateko esperantza banuen ere, ordu berean hasten ziren nire soinu frogak. Hala ere, nire gitarrista kutxunetariko batekin egoteko parada izan nuen. Baita bere gitarrarekin bere bi abesti jotzeko aukera ere. Eta eguneko momentu magikoenetariko baten ondoren, nire soinu frogan txanda iritsi zan. Bakarlaria izateak ez du nahi esan gauza gutxi ditudanik. Gitarrak, pedalak eta bestelako tramankulo guztiak prest nituen. Eta honek guztiak ondo sonatu arazteko, beinatik erabide laguna handia izan nun soinu teknikari lanetan. Kontzertu hasteko ordua gertuatzen hasi zanen, ja orduritasuna nabaria zen. Eta azkenik, oholtza gainera igotzeko momentua iritsi zen. 45 minutu zeon nintzen sokak astinduz, baino 6 pasazitzaian. Izugarrizko esperientzia izan zen. Benetan.